lurzoru osasuntzuak izatea oso garrantzitsua da guretzako, ze lurzoruek ematen digute jaten dugunaren 85%, klima aldaketaren mitigazioan ere paper garrantzitsua burutu dezakete, eta uraren zikloan ere erregulazioa burutzen dute besteak beste. Orduan, hemen Nakerren lurzoru mikrobio ekologia taldeak egiten dugun lana da estres iturri ezberdinek, estres horiek izan daitezke klima aldaketa bera, edo lurzoru kutsatuak, edo nekazal praktika ezberdinak, lurzoruaren osasunean duten inpaktua aztertzea. Eta lurzoruaren osasuna neurtzeko erabiltzen duguna da bertako komunitate mikrobianoek daukaten biomasa, aktibitatea edo dibertsitatea bezalako parametroetan oinarritutako indikatzaileak neurtzea. Gure lantaldean mikroorganismoen azterketan zentratzen gara. Ze lurzoruetan lan eginda, lurzoruak sistema bizia direla konturatu behar gara. Planetako sistemarik biodibertsoenak dira, eta biodibertsitate horren 100% mikroorganismoak dira. Lurzoru eskukada batek badauzka 10.000 milioi bakterio, milaka espezietakoak, eta baita 50 km onjo ifa adibidez. Eta justu bakterio eta onjo horiek dira lurzoruaren aktibitatearen 80% baten erantzule, eta prozesu ekologiko oso garrantzitsuak burutzen dituzte, adibidez materia organikoaren mineralizazioa edo elikagaien birziklapena. Urte asko gabiltza lurzoru kutsatuekin lanean eta hauek berreskuratzeko aleginean, eta horretarako teknologia jasangarriak erabiltzen ditugu. Fitoerremediazioa, landareak erabiliz lurzoruak berreskuratzea, edo bioerremediazioa, izan daitezke horietako batzuk, bioerremediazioa da mikroorganismoak erabiltzea lurzoruak berreskuratzeko. Eta teknologia hauen erabilerarekin helburu bikoitza daukagu. Alde batetik, bilatzen dugu lurzoruaren kutsadura konzentrazioa gutxitzea, baina beste ikuspuntu ekozentrikoago batetik ere bilatzen dugu lurzoruak bere osasuna berreskuratzea. Eta horretarako, bai ikusten ditugula edo neurtzen ditugula komunitate mikrobianoen parametroak jakiteko nola doan berreskuratzen lurzoru horren osasuna. Momentu honetan gure lan ildoaren erronka nagusia kutsatzaile emergenteak dira. Eta zehazkiago esateko, nekazal lurretan dauden antibiotiko eta antibiotikoen erresistentziak. Munduko osasun erakundeak esan du, orain eta etorkizunera begira are gehiago, antibiotikoekiko erresistente bihurtzen ari diren bakterioak direla gure osasunerako mehatxurik garrantzitsuena. Eta bakterio eta erresistentzia horien iturri nagusi bat ingurunea eta lurzorua bera da. Orduan, gulantzen ari garen esposizio bide horretan, animalietatik eratorritako ximaur edo kompostak jaso dituzten lurrak aztertzen ditugu. Ze animalia horiek kontsumitutako antibiotikoen 80%-eraino gorotzen bidez kanporatzen dituzte eta lurzorura iritz daitezke. Eta lurzoru horretan kultibatutako edo hasitako edo zein kultibo gizakiaren gana iristerakoan, arriskua dago resistentzia horiek gure gana iristea. Orduan, gure lanaren estrategietako bat da, esposizio bide horretan, arrisku hori, erresistentzia genen transferentzia egoteko eta diseminazioa egoteko arrisku hori gutxitzen saiatzeko estrategiak bilatzea.